gogoratzeko. Zer dira funtzioak? Bai? Hori da gaiaren hasierako horrian agertzen den definizioa. Bai? Hemen dago. Definizio bat, f funtzioa x eta y bi aldagairen arteko erlazioa da. Xaren aldagaia eskea, balio bakoitzari, iren balio bakarra dagokio. Hau da, hemengo xak. Bai? Hemengo x bakoitzari funtzioak emoten dutzo iren balio bat, eta da puntu bat sortzen dugu, bikote bakoitzarekin. X bakoitzeko y bali bat. Hemen, funtzio honetan, ditugu x bakoitzeko puntu bakar bat marraztuta. Vale? Funtzio honetan aldiz, daukagu, hemendik ona, bai? Puntu guzti hauetan, hau da, imagina hemen bidala, biren balioa, funtzioak emoten dion balioa, xaren balio honi, bada, puntu hau, beste bat eta beste bat, 3 aukera ditugu. Eta hori ezin da gertatu funtzio bat izateko. Funtzioa izateko, puntu bakar bat, gehienez puntu bat, alda ez egon punturik. Vale? Baina puntu bat baino gehiago ezin da gertatu. Orduan, ariketa honetan, 22. ariketan, funtzio bakoitzean, grafiko bakoitzean, dagoz marraztuta funtzioak, ez? Hemen dago lehenengo hau zatia, bai? Eta beste hau, vale? Zelan konprobatu nolako funtzioa da edo ez dan funtzioa. Orduan, x balio bakoitzeko guk alduguna egin da hartu zuzen bat eta zuzen hori, zuzen vertikal bat sortu eta begiratu zuzen horrek zenbat puntutan ebakitzen dago gorriz markatutako grafikoa. Kasuetan hemen puntu bat, ez? Beste donun egin da, hor justu ez, baina hemen beste donun da, hemen beste bat. Hemen beste bat, hemen beste bat. Puntu bakar baten bakarri dago, ez? Zer gertatzen da alboan? Albokoan, edo zein kasutan, beti dauz bi aukera. Vale? Horrek esan edo ez dala funtzio bat. Hemen aldire egon bi funtzio elkarrekin, baina funtzio bakarra ez da. Zuk komentatzen duzu, edo batek komentatzen dago, C eta D-ren arteko desberdintasun bakarra dala dagona bat dagola etzunda, hau da, C-ren kasuan funtzioa ese moduko baina etzunda, eta D-ren kasuan funtzioa bardina da, baina tente. Bai? Ba. Eta ziatxitan bat funtzioa eta bestea ez, egin bat duen konprobaketa da bardina denbora guztian. Xaren balio bakoitzeko, bai, marrak egiten baditugu, puntu, kasu bakoitzean, puntu bakar baten ebakitzen dago. Kasu honetan, hemen, 3 puntu ditugu. Bueno, behin gertatzen bada, sarriago, hemen bebai. Vale? Hori gertatzen danean, ez da funtzioa. Beraz, naiz eta itxura forma moduan bardina izan, bata tente eta bezea etzunda egotiak ekartzen ditu desberdintasun hauek, hau da, etzunda dagoenak ez dauko x bakoitzeko balio bat baino gehiago funtzioan, puntu bakarra dago hemen, bai? Eta bestean, tente egonda, x batzuentzako daukagu balio bat baino gehiago. Vale? Horrekin ulertzen da.